12 urte pasa ditu bizikleta gainean eta orain berak bizikleta utzi du edo bizikletak bera utzi du. Gaur gurekin Mikel Astarloza. Arratsaldeon, Mikel. Bizikleta utzi duzu ala bizikleta gutzi zaitu? Bueno, bizikleta profesionalari nik utzi diot bai. Txunari profesional izateari. Izateari. Beste erremediorik etzegoelako edo zenituen espektatibak ez direlako bete? Bueno, azken finean arrazoi askoren ondorioz izan da, ez? Batetik eta garrantzitsuena Euskaltel Euskadiren amaiera izan da. Zoritxarrez taldea aurrengo urtean ez da errepidetan izango. Eta egia esan, ba, nik jarraitzeko asmoa banuen, baina bueno, eskaintza honik ez nuen jaso batez ere Frantziako turren aritzeko, eta hortik ba, bueno, bizieta profesionei ba, ustaren erabaki hori. Euskaltel Euskadiri buruz orantxe galdetuko dizut, ea sekreturen ba kontatzen diazun. Ez, jakiteko irrika berezia daukadalako, bezik hor barnean zer gertatu den, jakiteko gogoa daukagulako den denok. Azkeneko zure lasterketa profesionala Txinan izan da, ez? Bai, pasaren astean izan zen bai nire eta bai Euskaldel Euskadiren ere bai. Egia esan lasterketa bueno, historikoa, ez? Komunien artean, ba, azkena izan gatik. Eta, bueno, egia esan nik behintzat oso pozik bizi izan nuen, ez? Azkenekoa zela jakinda. Oso diferenteak aldira lasterketak Txinan? Bueno, lasterketak ez baino, jendea bai. Nahiko bereziak dira, edo, bueno, gu haientzat agian bereziak. Eta egia da, ba, bueno, lasterketaren antolakuntza turrak eramaten duen arren, lasterketa inguruan zegoen guztia nahiko ohikoa zen guretzat, baina hortik kanpora ikusten genituenak harritzekoak behintzat. Adibidez? Bueno, ba, jendearen jarrera, ez? Ez dakit, Europan ohituta gaude, ba, botellin bat botatzen dugunean, ba, zaleak ero moduan joaten dira ura hartzera, Txinan berriz botegina bota eta denak bueno, alde egiten zuten, ez dakit zer zelakoan edo. Beldurtuta bezala, ez? Bai, ez dakit, agian zerri batzuk ginen pentsatuko zuten, ez, hori lurrera botatzea gati, baina kuriosoa zen, ba, horlako jarrera ezberdinak edo eskularruak oparitu ezkero, ba, jendeak ez zituen hartzen eta horlakoak. Gazi gozua izango zen bukaera, ez? Jakinda gainera, azkeneko karrera zenutela, ez? Bai, bueno, egia esan gazi gozoa izan da orokorrean urte osoa. Ba, bueno, pasadan urtean Euskaltelek esan zuelako ba, lau urtetarako proiektu bat ateratzen zuela, eta bueno, urtea hasi eta berela ba, zurrumurruak bat zeuden talde barruan, ba, bueno, jarraipena ziurra etzela eta egia esan nahiko urte urduria eta arraroa izan da. Ze gertatu da? Noiz jakintzen duten zuek Euskaltel Euskadik etzuela seiko? Bueno, ofizialki Donostiko klasikoa izan zen egunean. Uztaiak 27 okerrez banago, esan ziguten Euskalteletik kanpora taldea bilatu beharra genukala, taldeak ez zuela jarraituko. Naiz eta ordura arte egia da, ba, zurrumurruak eta jaso genituen, eta bueno, pixka bat ba, denboraldia ja bukatze aldera zegoela, orduan jaso genuen berri txarro hori. Zue galdetuko zenuten, ez? Zurrumurruak entzun ala galdetuko zenieten zuen nagusiei edo nolabait esateko, ez ze pasatako da gurekin? Bueno, gurekin ze pasako den, ba, azkenean norberak bere bidea hartu du eta bakoitzak bere erabakiak hartu ditu, ez? Gu batez ere esaten genien zer pasatu da, ba, lau urteko hitza edo eman ondoren, ba, batean egun batetik bestera, ba, bueno, hitz hori hautsi eta taldea desagertzeko eta euren argudioa zen, ba, bueno, dirurik ez zegoela eta batez ere diru publikorik jaso ez zutela, ez? Baina bueno, egia da ba enpresak hartzen zuela taldearen sustengua eta beraien erabakia izan da. Aha, eta erantzun hori izan da dirurik ez zegoela. Bai, gainera guk ulertzen dugu, bueno, ekonomikoki ere garairik onenean ez gaudela, baina bitxia da, lehen esan deten moduan, lau urteko, bueno, ez dakit, konpromezu hori hartu ondoren, batean lehenengo sei hilabetetan edo atzera bota eta dena desagertzea erabakitzea. Eta gero gora berak izan ziren, zuke segula amestu zenuen, Fernando Alonsoren taldean korretuko zenuenik? Bai, hori ere bitxi izan zen, ez? Taldea desagertuko zela esan zuten, bakoitza bueno, bere erara mugitu zen talde berriak bilatzeko eta batean Espainiako itzulia astera zihoala, orduan esan ziguten, Fernando Alonso gerozi hartu dela taldea. Guretzako pertsonalki berri on bat zen, bakoitzak bere burua hor ikusten zuelako eta ez dakit, pertsonalki gure ibilbidea luzatzeko aukera bat zelako. Baina Euskal Txirrindularitzarentzat inundik eretzen soluzio bat, hemendik ez dakit, hiruzpala urtetara, ia euskaldunik etzelako egongo bertan, eta, bueno, haien taldea beste bat izango zelako, etzen Euskaltel Euskadiren jarraipen bat izango. Etzen atera azkenean? Ez, hori ere, oraindik, bueno, histori luze honen beste bitxikeri bat, ez, azken finean, bueno, badirudi akordio, edo aurre akordio bat sinatu zutela, eta gero aurre akordio hori ere hautsi egin zen, ez dakigu zergatik,
Eta gauza da, ba, bueno, bai Euskal Txirrindularitzaren zat, eta bai momentu honetan taldean genduen ontzat, ba, oso oso berri txarra izan zela, eta bueno, ba, hortik aurrera nik nire erabaki hartu nuen, ba, bueno, biziketa guztearena, 34 urte betetzea noa, eta bueno, garaia iruditu zitzaidan, ez, usteko garaia, eta beste ez dakit, etapa berri bat azteko. Zer gertatu den argituko alda, ze bat detik eta bestetik entzuten ditugun kontuak ezberdina dira, noski, Fernando Alonso entzun edo Euskal Tele Euskadiko lehengo buruak entzun. Ez dut uste argituko denik, azken finean bakoitzak ba bere ez dakit, iritzia duelako. Nik argi daukat, ba, eroslea eta saltzaileren artean ba, bi aldeak oso oso urruti zeudela eta horrexegatik izan dela ba, bueno, akordio ez hori. Baina egia esan beste munduko informaziorik ez daukago. Guztira zenbat zineten, zure lankideak zertan dira? Ba, 29 txirrindulari ginen, baina bestein beste langile. Beti ere kontutan hartu behar da mekanikari, mekaniko zuzendari eta barrak daudela. Eta ba, bueno, orokorrean hartuta 52 langileak egonden Euskal Tele Euskadi taldean, eta momentuz 6 bakarrik topatu dute taldea, beraz, ba, bueno, nahiko berri txarra izan da. Zertan dira Samuel Sánchez eta Igor Anton, adibidez, edo? Bueno, ba, bai Sánchez eta Antonek, oraindik ere talderik ez dute topatu, bueno, eta espero dezagun, bai horiek eta bai beste batzuk ere topatzea, baina zoritxarrez denboraldia bukatu da, talde gehien txuenak ja itxiak daude, eta ez zait iruditzen, toki asko ongo denik, ez? Ze hori esaten da, ez? Oso oso garai txarra dela beste talde bat aurkitzeko. Bai, berria oso berandu iritsi da eta hori gure kalterako izan da, ez? Nik neu ere somatu dut ba talde askorekin hitz egiteko garaian, ba gehientsuenak iaia tokirik ez zeuka dela eta zeuskaten toki urri horiek edo ja konpromezuak emanda, ez? Ba ez dakit gazte batzuei edo denalakoari, ez? Zu ze horrek ez duzula eskaintza interesgarririk izan? Lehen turra aipatu diguzu, ez? Turra. Bai, oso gaztetatik daukazu hori buruan sartuta, ez? Bai, oso turzale izan naiz eta nik, bueno, ez nuen, ez dakit, ikusten ere burua turretik kanpoko egutegi batean, eta ia esan izan dituan bi eskaintzak ez dira ba, turrean lehiatuko den talde batena, eta beraz, ba, zentzurretan argi eukin nuen, ba, turrean egon ezean nahiago nuela ba, ibilbideari amaiera eman eta beste zeu zerriekin. Eta beste zerbait ireki, esango diguzu zer. Turra iburuzu antzitze ingo dugu, baina... Ez, ba, ia esan oraindik ere ez dut pentsatu. Urtarrila bitartean kontratu dugu guztiok taldearekin, Euskal Telekin, eta orain esan daiteke ba, oporraldi garaian gaudela, bueno, abenduaren 31 arte. Eta hortik aurrera, ba, ez dakit, baina zeu zertan... Bizikleta munduan segitzea gustatuko litzaizuke, ez dakit, behar bada beste posizio batean edo... Bai, egia esan, bueno, zuzendari titulo da aspaldi atera nuen, eta zergatik ez, pixkat, ba, bueno, bizikleta gehien gustatzen zaitena, eta horretan lan egitea lortuko ganu, ba, ezin hobeto. Ja, turra aipatu duzu, turrak eman dizkizu zuri, zure momenturik politienak, baina gogorrenak, bai, segur asko, ez? Bueno, gogorrenak ez, beti berdina diot, ez? Politxena zalantzari gabe bai, ba, bueno, 2009ko garaipenarekin, eta beti diot, ez bakarrik garaipen ura baizik, eta, bueno, 9 alditan parte hartzea oso oso berezi izan zelako, eta bat ez ere, ba, hori, ez, garaipen hori. Eta gero, ba, bueno, sekulako kolpea jaso nuen bi urteko zigorrarekin, baina hori, bueno, turrarekin zerikusirik ez zuen izan, ez? Hori izan zen, bueno, Espainiako Federaziotik iritsi zaidan berritxar bat, eta egia esan hori izan da, ba, sekula eman diaten kolperik handiena kirolibidean. Eta hor ze pasatzen? Argitu da dena? Zertan dago une honetan, kontu hori? Gaur egun oraindik epaitegian jarraitzen du, Madrileko epaitegi arruntean elegitea jarrita dago. Okerrez banago 5 urte pasatu dira eta oraindik ere berririk ez dut jaso. Eta egia esan jakin manekin ere bizik eta utziko nuela berririk eduki aurretik eta alaxe gertatu da. Egun ematean dendera kontatuko da hori, edo kontatuko duzu ze horrek? Ba, gustatuko litzaidake. Barruan nola bizi izan duzun eta... Bueno, barruan nola bizi izan duan baino gehiago gertatu bat dena jakitea edo... Ze horre, zuk Euskal Telen segitzen duen, ez? Horra kasu baten ondoren. Bai, nire obsesioa bueltatzea zen, txirrindularitzara bueltatzea eta batez ere turrera bueltatzea. Eta taldeak aukera emantzizun. Bai, taldearekin, bueno, zentzu horretan ez zen inolako arazorik egon, bi urteko zigorrean ere, ba, bueno, euren laguntza eskaini zidaten, eta gero, ba, bueltatzeko aukera bera egin izan nuen, 3 urte eman ditut berriz ere tropelean, eta batez ere turra izan da, ba, pixkat, bueltatzearen obsesio hori edo berriz ere turran lehiatze hori izan da, ba, bueno. Gero bueltatu zinean da istripua izan zen duen, ez? Bai, hori izan da, agian jaso duen kolperik handiena, ez, kilolarloan,
Ba, bi urteko zigor ondoren turrera bueltatu eta eroriko bat izan da, ba, bueno, etxera etorri behar izan nuen ukalondoa utxita, eta sekula izan duan erorikorik bueno, handiena izan da, zorionez bueno, etzen hain larria izan, baina turra bueno, alde bat eta utzi behar izan nuen eta pena handia. Gauza guztiek izate dute, gauza txar guztiek izate dute bere alde ona, eta zaleen babesa izugarri izan zen, ez? Bai. Kamiseta guan izango duzu, noski? Bai, bai, noski. Ba, bueno, profesional eta pasan intzalan ere kuadrilakoak ba, lagun arte bat sortu zuten, Astarloza taldea. Eta egia esan, ba, bueno, zer esan, ez beti esate dian bezala, munduko txirrindulari onena naiz izango, baina lagun arte onena bintzat ni daukat, eta bueno, momentu honetan eta txarretan demostratu didate hori. Txirrindularitzan, ez da gita oso ondo nola galdetu, baina irudia zabaldu da gauza zikin askote dagoen. Bai, baina nik uste, bueno, sozialen isla da dela, ez? Gauza zikin asko badago, beste leku guztietan gertatzen den moduan, gertatzen dara txirrindularitzan ba, interesa egonda gauza zikin horik, bueno, ez dakit, kalera atera, eta askotan, ba, bagian zikinak ez zirenak ere zikindu egin dituzte, eta hori azken finean txirrindularitzaren kalterako izan da. Ja, baina trapu zikina garbitzea ona izango da, ez? Edo egun ematean garbituko dira, edo... Bai, trapu zikina garbitzea ona izaten da, baina norberaren etxean garbitu beharra daude, ez? Nik uste ez daudela, ez da egit, trapu zikina kalera atera eta ez garbitzerik, eta hori xo gertatu da txirrindularitzan. Ja, eta zaleen impresioa nola ikusten duzu? Bueno, nik uste benetako zalea beti dela zale, eta bueno, nik uste ba, bueno, egoera gogorrak bizi izan arren ba, jarraitzen duela zaletasun horrekin. Baina egia da, ba, agian ez dakit, indurain edo lanoren garaian txirrindularitzara gerturatu ziren ba, hainbat bueno, zale berri edo iaxek agian konfiantza galdu zuten eta hori ba, islatu eginda ez azkeneko urte hauetan. Euskaltel Euskadi taldearen falta antzeman egingo da, ez? Euskal zaleentzat eta txirrindulari gazteentzat sekulako falta izango da. Bai, zalantzai gabe, ba, lehen esan duten bezala, sozialen isla bat da, krisi garaia ba, bueno, Euskaltel taldea desagartarazi du, besteak beste, eta nik uste hori, ba, etorkizun batean ikusiko dela, ba, Euskaldun kopurua gutxitu egingo da profesional mailan, turreko partaidetzan ere bai, eta horrek ba, ba, ondoriok izango ditu. Noski. Euskadi Fundazio seiko du, aldatu egingo da, NER grup taldeak hartuko du, harreman estilo berri bat kudeaketan eta agintzen duen enpresa talde badan NER grup, kooperatiben gandik, gertu xamar egon litekena edo, horrek hartuko du Euskadi Fundazioa. Bai, eta oso berri ona gainera, Euskadi Fundazioa ere kinkalarrian zegoelako, eta zorionez, ba, Jon Odriozolak bultzatu duen proiektu honekin bat eginda, ba, bueno, talde kontinental bat aterako dute, ba, momentuz, bueno, bigarren maila batean edo egongo dena, baina espero dezagun, ba, bizpairu urtetan, ba, zergatik ez, ba, Euskaltel egon den mailara iristea, eta Euskal Herrian, ba, talde bat eukitzea bat. Zemen dagoen txirrindularitzarako joerarekin, afizioarekin eta erreferente bat falta izatea, berbada, ez? Bai, eta azken... Jende asko umezurtz geratuko da. Bai, eta azken finean hori da, nik uste garrantzitsuena, ez? Piramide horren gainean, ba, talde bat eukitzea, euskaldunak izatea turrean, eta zergatik ez, ba, gure talde batean, etxeko talde batean. Zu zein behar duzu horrein, Mikel? Ba, ideik ez. No, ideik ez. Oso mutil gaztea zara, oita mala urte, zerbaitetik bizi beharko duzu, edo ba... hainbesterako ematen aldu txirrindularitzak. Zoritxarrez, ba, bueno, lanean ere desente jarretu beharko dugu. Baina urtarrila bitartean, ba, oraindik ez daukat lan egiteko aukerarik Euskaldunekin kontratu dalako, eta urtarriletik aurrera ba, pentsatuko guzertan ibile. Ez dago zu pentsatuta? Ez, oraindik ez. Kazetaritzan ere, zera batzuk egin dituzu, ez? Egunkarian eta berrian eta sizinenean, eta bai. Zure kronikatxoak eta zure kontakizunak, zure zutabetxoak eta... Bai, kolaborazio desente egin izan ditut, baina beti ere, ba, bueno, txirrindularitzan munduan, ez? Azken finean hori da, ba, bueno, menperatzen dugun mundua eta gustora egia esan. Ze erakutsi dizu zuri, txirrindularitzak? 12 urte egin dituzu, profesional modura? Bai, eta beti diot, ba, 12 urte profesional izan arren, 22 urtetan izan ez txirrindulari edo, gazte mailatik hasita, eta 22 urtetan ikasitakoa ba, izugarri polita izan da. Eta bueno, nik uste persona bezala ere ba, bizikletak asko eman didala, ez? Ezitzeko garaian. Hauek, irudi hauek, oso kerzpanago, hori itse dituzu? Bai, 2003ko Australiako itzulia da. Profesional bezala lortu nuen lehenengo garaipena. Eta egia esan, ba, bueno, oso oroitzapen politiak dira. Ja. Zuketzen nuen txirrindulari izan nahi, ez? Bueno, arraunlari izan nahi nuen. Egia da, txiki-txikitatik nire, bueno, ilusioa da arraunlari izatea zela, San Pedro tarri izan da, ba, ez dakit hori zen nire ilusioa, eta aita arraunlari izan dakoa da, arek etzian arraunlari izaten utzi, ba, gogorra zelako, eta arekin haserretu, eta, bueno, biziketa hartu nuen. Berbada orain dik, gara izaude.
Ba, asko goize esate diate. Gertatzen da arronlari izateko ere gaztetatik astea komeni dela eta bueno, nik uste traineru potenteare badaukago eta ez dut uste falta izango denik. Bizitzan igo duzun aldaparik malkarrik gogorrena, bizitzan? Bueno, abi urteko zigorra, zalantzia gabe. Esprinean, gauza asko egin dituzu? Bueno, normalean berandu iristen naiz, eta horrek erakusten du esprinter nahiko txarra naizela, biziketa gainean eta hortik kanpo ere bai. Erloiuaren kontra bizitzarazu? Bai, zoritxarrez bai. Bai. Bi gurpilekin amets egiten duzu? Bai, askotan. Zemat bizikleta euskazu? Ba, etxean, bos bat. Horain familia izango duzu, ez? Bai, aprilerako espero dugu eta, bueno, lehenengo aldiz aita izatean ikustez berezia gadela. Aha, eta ze bizikleta gainean iru gurpilekin ikasiko du edo ez zuzenean bi birekin? Ez, bueno, aurrenako lau gurpilekin ikasi beharko du, baina, bueno, egia da, ilusio ingo liakela, ez? Txernulari zalea izatea bintzat. Aha, zerroa izan adiezu, zaletuei, Mikel Estarroza. Bueno, ba, eskerrak eman, urte guzti hauetan eman diaten beroagatik eta nerekin edukitako jarrera gozo hori, Euskal txirrindulari guztiekin edukitzen jarraitzea, oraindik ere txirrindulari asko dagoelako tropelean, eta gure bultzada behar dutelako. Mikel Estarroza, benetan, eskerrik asko. Zuei.